Bueno, gaurkoan klak etorri da hasiko lehenengo edizioa eta guazen ikustera jendea pesebetzat da ben, oso iritzea daukan hasiko lehenengo jaialdi xana. Zer espero duzu azke jaialditxik? Ba, espero dut oso ongi pasatzea hasteko eta behin, azkenean badelako oaingo momentua erantzuten joan zerbait, aurretikan atortxu egon da, eta bain azke jaialdi berria dator, eta egia esan espero dut haundia izatea, eta hemendikan aurreare izatea zerbait adierazgarria eta aurrea behira balioko duna. Zer espero duzu azke jaialditxik? Kristoneko jorria botatzea. Bueno, hemen garea azken, zuek zer espero duzu azke jaialdixan inguruan? Pues, juerga hona izatea eta ez izateko analorik edo zein gatazka edo. Kontzertu honak izatea. Lehenean da bizikoa denez, espero dugu jendea etortzea eta edizio izugarria izatea. Ni berdin. Juerga hona gotia eta ondo pasatzea eta jende gehiago zautzea. Eta zuek txandalari izan da, zuen oso importantea txandetan parte hartzea, holako jaialdi baten. Bai, azkenean olako ekitaldietan bestela txanda gabe eta txandalari gabe ez litzateko behateako, orduan oso importantea da gure lana. Bai, azkenean olako jaialdi bat aurrea ateatzen da auzolan eta herrigintzai eskerta denen parte hartzea gabe ez dugu olako ikan aurrea eramaten, bai asken, atortxun, izan topagunean, olako jaialdiak ez dira aurrera ateatzen edozein modutara eta denen parte hartzea beharrezkoa dugu. Bai, ez dela ez dira olako jaialdirik ingo. Dela, ez da eraikitzen hau, ez da posible itxea orduan. Bai, bestela beti berdina jarriko ziren. Hori da. Azke hitzakin etortzen jatzu burura abestiren bat. Bai, azke naiz isilpean. Egin behar dute melodia bat, askizateko jaioarekin.